Pasadan azaroaren 27an lege proposamena aurkeztu genuen hemen legebiltzarrean alokairuen prezioa mugatzeko. Azken urteotan prezioen garestitzea amaierari gabeko espiral batean sartu delako eta gure ustez egoera oso kezkagarria bilakatu delako hainbat udalerritan. Etxebizitzaren arazoa larria da, oro har, baina bereziki gazteenentzat. Datu batzuk aipatzearren, gaur-gaurkoz gure autonomia erkidegoan 115.000 familia bizi dira alokairuan, eta kopuru hau gorantz doa azken urteetan. Bi datu konparatu emateagatik, alokairu merkatuaren estatistikaren arabera, alokairuak 8,2 garestitu dira azken 3 urteetan. Baina igezinen eskaintzaren inkestaren arabera, azken urteetan, 2013 geroztik, igoera hau 125 izan da. Datu gehiago eman beharrik ez daukat, bere gunean eman genituen hainbat datu legearen aurkezpenean, ikusteko alokairuaren evoluzioa nolakoa izan den, eta baita ere zeintzuk izan diren garestitze honek o evoluzio honek ekarri dituen ondorioak. 3 ondorio azpimarratzearren, batetik etxebizitza bazterketa faktore nagusi bilakatu dela ikusten dugu, bestetik segregazio arazoak nabarmenak direla ikusten dugu, batez ere zonalde batzuetan, eta azkenik aipatzearren emantzipazioa amets bilakatu da gazteentzat. Honi guztiari aurre egiteko arazoa nolabait bideratzeko lege proposamena aurkeztu genuen, planteamendu argi eta zehatze batekin alokairuen prezioaren etengabeko igoera gelditzeko. Zehazki, gure lege proposamenaren arabera, Jaurlaritzaren edo dagokion udalaren ekimenez, gehienezko prezio bat ezarri ahal izango da, etxebizitzaren baldintzak eta ezaugarriak kontuan hartuz noski, eta etxebizitza merkatu tenkatua duten eremuetan. Hau da, alokairuaren garestitzea bereziki larria izan den eremuetan. Zonalde horietan, alokairuak ez dira legalak izango finkatuko den erreferentzia prezio horren gainetik. Eta helburu hau lortzeko, Euskal Zuzenbide Zibilaren bidea jorratzea planteatzen dugu. Esan bezala, lege proposamena aurkeztu genuen azaroan, baina abenduaren 26an Jaurlaritza legebiltzarrean lege hau tramitatzearen kontra azaldu zen. Hau da, alokairuaren prezioei muga jartzeko eztabaidari betoa jarri nahi izan dio Jaurlaritzak. Argudio objektibo bat bera ere eman ez bazuen ere. Datorren astean, legebiltzarrak gobernuaren beto proposamenarekin bat egiten duen ala ez, eztabaidatuko da legebiltzarreko ohiko plenoan. Eta PNV-PS gobernua abenduaren 26an horren kontra agertu zen arren, agertu bazen arren bazen, uste dugu gauzak aldatu direla orduz geroztik eta gobernuaren posizioa ere aldatu beharko litzatekeela. Bueno, Maiderrek esan bezala, alokairuen prezioa mugatzeko eztabaidan gauzak nabarmen aldatu dira abenduaz geroztik. PNV-PS gobernua gure proposamenaren kontra saldu eta lau egun beranduago, abenduaren 30ean, PSOek eta Podemosek gobernu akordioa sinatu zuten Madrilen eta akordio horretan espresuki jaso zuten alokairuen prezioa mugatzeko neurriak, hain justu guk hemen proposatu dugun tresna berdina. Guri iritziz, ulertezina litzateke Madrilen gobernu akordioa sinatu zuen alderdi batek, PSOek, hemen han sinatu zuenaren kontra egitea eta Euskal Herria Bilduren lege proposamenaren tramitazioa eragoztea. Zergatik Espainian posible dena ez da posible Euskal Autonomia Erkidegoan?
Jakinda etxebizitzaren alokairuaren prezioa hemen beste leku batzuetan bezain handia edo handiagoa den arazoa dela, zergatik estatuko gobernua alokairuen prezioa mugatzearen alde agertzen da eta gobernu horretako alderdi bat kontra dago hemen. Gogoratu behar dugu etxebizitza sailburua Iñaki Arriola alderdi sozialistako kidea dela. Beraz, ulertezina litzateke PSek hemen blokeatzea Espainian proposatzen ari dena. Horregatik guztiagatik, Euskal Herria Bilduk bilera bilateralak eskatu dizkie, bai alderdi sozialistari, bai Podemosi, gai honen inguruan eztabaidatzeko. Harremanatan gaude beraiekin, uste dugulako, legebiltzar honetan aurrera pauso garrantzitsua eman dezakegula, etxebizitzen prezioa kontrolatzeko, kasu honetan alokairuei dagokienez. Gogoratu beharra dago, eskuina gobernatzen dituen autonomi erkidego batzuek, Madrilek, kasu, iragarri dutela ez dituztela beteko estatuko gobernuak iragarritako neurriak alokairuak mugatzeko. Intsumiso deklaratu dira. Gure galdera da. Urkulluren gobernuak Díaz Ayusorekin lerrokatuko da neurri hauek blokeatzeko? Urkullu lehendakaria Ayuso PPkoaren mailan jarriko da alokairuen prezioa mugatzearen aurka? Guztiz ulertezina litzateke. Alokairuen prezioak frenorik gabe ari dira egotzen eta egoera guztiz jasanezina da. Horregatik, erakunde publikoek presazko neurriak hartu behar dituzte merkatuan esku hartzeko eta herritarren ongizaterako hain garrantzitsua den etxebizitza eskubidea bermatzeko. Nazioartean punteroak diren hainbat herrietan, Alemania, Frantzia edo Danimarka kasu, alokairuaren prezioa mugatzeko sistemak dituzte martxan. Gainera, berriki, Nazio Batuen erakundeak alokairuen prezioa mugatzeko sistema martxan jartzeko gomendatu die estatuei. Ildo beretik, hemen ere instituzio publikoek ditugun tresnak erabili behar ditugu horretarako. Euskal gizarteak ez luke beste jarrerarik ulertuko.